dago hartzainik, ez da? Ez, hasiko gara. Bai, aurrera. Ongi etorri berandu egira, segikoak izateagatik kondenatutako sei gazte atxilotu zituen ertzain. Hori ez da albistea. Milaka lagunek osatutako giza arresiarekin egin zuten topo ertzaintzako... Gorka, zinazu entzun? Hori ez aio hori interesatzen? Bi ordu eta erdi baina gehiagoz, irain eta mehatxu artean atera zituz... Gorka, azkeneko aldiz! Hori ez da gaur hemen eman behar dugun albistea. Eta zein da, ba? Hau! Nola nahi ere istripua gerta ez daitezen, oberena, eltziak behar bezala erabiltzea da. Lekak patatekin negozi ditu gaur Mariak. 40 urte daramatza presio eltzea erabiltzen. Jo nunca, eh? Eta inoiz ez du arazorik izan. Ni más ha salido, ni nada. Tamaina eta kolore guztietako eltzeak daude merkatuan. Bistan da, bulebarreko herri arresiarekin konparatu daiteken erresistentziarik eta egin dute EITB-ko albistegietan. Azken momentura arte ez dute informatu gertatzen ari zenaz, eta gainera jarrera hori gehiago zabalduko dute. Hala da, hemendik aurrera, askeguneari buruzko berririk ez emateaz gain, beste ezerri buruz ere ez dute albisterik emango. Hona hemen nola jakinarazi duten euren erabakia. Astelena jaiondorengo alperra, ez errez egiteko ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Askeguna paso egiten dugu, ertzaintza joan arte ez dugu aipatzen gara. Askeguna? Bai. Gertatutakoaren bestelako bertsioa eskaini du Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak. Adierazi duenez, ertzainak bertaratu ziren bulebarrera, baina ez ziren joan entzutegi nazionalaren agindua betetzera. Ona hemen benetan gertatutakoaren irudiak Eusko Jaurlaritzaren arabera. Piskanaka berotuz joan zen megafonoa zeraman ertzaina eta bukaerarako gazteen konfiantza irabazten saiatu zen. El que no votes policía nacional, policía nacional... Azkeneko abisua. Egin lekua gu ere zuekin batera herri arresian desartzeko. Denok batera aurre egingo diegu Madrilgo pikolo zikin hoiei. Utsi pakea! Neko egiteko eskatu dizuego! Bai, baina hor nina goxerita! Analizirako tartea orain, gogorregi jokatu zuen ertzaintzak edo neurrian. Aztertu ditzagun joan den asteko irudiak nazioarteko aditu biren laguntzarekin. Eta epaileak eman du agindua, hasi da partidua jaun andreok Donostiako bulebarrean. Koloretako arroparekin etxeko taldea, denboraldi honetako sorpresa, herri arresia kirol elkartea. Kontrario gogorra izango dute gaur aurrean, Juanan. Hala da, Txemi, Beltza Futbol Klubek bere jokalari guztiak ekarri ditu Donostiara, ez? Eta, bueno, joko zikina egin izan dute aurreko partiduetan eta adi bili beharko dute herri arresiko izarrek. Bai, parkatu, Juanan, haze zarrera itxusia egin duen Beltza taldeko jokalari horrek. Epaileak ez aldu ezer esan behar. Ba, hori da bere jokoa, Txemi, urte asko daramate modu horretara jokatzen eta epaile guztiak isilik. Ara, beste falta bat, baina epailea itxual dago horrek txartel gorria merezi zuen gutxienez. Baina hala ere Beltzak ezinean, ez? Herri arresia joko polita egin du eta hiru puntuak etxean geratuko dira. Herri arresian egondako askok salatu dute ertzainek iraindu eta mehatxatu egin zituztela. Azpimarratzekoak dira neskek jasandako irain sexistak eta ukipenak. Horrelakorik berriro gerta ez dadin, ertzainak birprogramatu egingo dituela adierazi du Estefania Beltran de Heredia EAEko segurtasun sailburuak. Birprogramatu? Bai. Ez ditugun neskak bortxatzearekin mehatxatuko, ez diegu ipurdia ukituko, ez gara izango matxista zikinak. Ba, oso ideia ona, eh? Bai, problema da oraindik arazotxo batzuk ematen dituela. Bai. Agente, agente, ea, neskak bakean utziko dituzu! Adel guarteko! Mobilizazio honek utzi duen ondorio nagusia izan da euskal gazteek aurrerantzean erabiliko duten borroka moldea erresistentzia baketsua izango dela. Baketsua? Baketsua.
Hola, hostia, desmontatzen da hau. Dios, nahiago nuen kale borroka. Ez esan, oraindik ez duzula interneten beranduegi saioa ikusi. Asteartero argia.comen.